Ohera sartzeko momentua beti izan dut gustuko. Bakea eta lasaitasuna eman izan dizkit oheratzeak. Nire etxeko babesa sumatzen dut oheratzean, eta sentsazio hau oso atsegina egiten zait. Txikian nintzela, amak ipuinak irakurri ohi zizkidan. Askotan, amak berak asmatutakoak izaten ziren. Eta haiek nituen gustukoen, gogoan geratu zaizkidanak. Urratsa, gaur, oherako bidean emango dugu. Naomi Mendizabal naiz, eta elkarrekin emango dugu gaurko urratsa. Estali gorputza goxo, eta utzi zure begiak ixten pixkanaka. Egin barne ikusmira bat, zure egunari. Gustura janduzun ogitartekoa. Eskolan ikasi duzun zerbait berria. Parkean jolastu zareten lagun taldea. Aita, ama, edo lagun bati eskaini diozun irria. Sentitu, egun guztiko ekintzak sortu dizuten sentsazio bero eta goxoa. Eta sentsazio horretan zaudela, jarri zure gorputza postura eroso batean. Lotarako postura batean. Oso garrantzitsua da eroso egotea, erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza edo begiak irekitzen badituzu, jarraian kontatuko dizudan istorioa galduko duzu. Beraz, hartu denbora bat, zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Sentitu zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Imaginatu zure arnasketa elefante baten urratsak balira bezala. Elefantea haundia eta pixutsua da, eta bere mugimenduak oso geldoak dira. Zure arnasketa bezala. Elefantearen ibilaldia luzea eta makala da. Hartu arnasa elefantearen pausuak bezala. Hartu eta bota haizea, leun. Utzi zure gorputzak arnasa aske har dezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, nekea badoa. Egin arnasketa modu lasai batean. Isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan.
Luzatu eta lasaitu zangoak. Baita aldakak ere. Bizkar osoa. Sabela. Bularra. Luzatu eta lasaitu besoak. Eskuak. Eskutako hatz bakoitza. Sorbaldak. Lepoa. Burua eta aurpegia. Sentitu begiak, ahoa eta kopeta lasai. Sentitu zure gorputz osoa oso lasai. Elefante baten modura pixutxu. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz, lotarako lehen pausua eman duzu. Ipuina astera doa. Bazen behin, urruneko bailara amaigabe bat. Bailara horretan zaude orain. Ibai, baso eta zelaiez osatua dago. Giroa beti epela da bertan, eta zerua oskarbi egoten da. Bailaran barrena, belar freskoaren usaina nabaritu duzu. Usain atsegingarria da. Oso atsegingarria. Eta gustura sentiarazi zaitu. Belardi zabal honetan, mota guztitako animaliak bizi dira elkarrekin. Abereak, narrastiak, hegaztiak, intsektuak, ugaztunak, arrainak. Imaginatu ahal dituzun animalia guztiak bertan daude elkarrekin. Ibai ertzera gerturatzea erabaki duzu. Eta bertan, arrain txikiak ikusi dituzu. Arrain batek, atentzio eman dizu, eta ari begira gelditu zara. Arraina zoriontsu da, ibaian zehar igerian. Naturak, ezkatak eta brankiak eman dizkio, gorputza babesteko eta urazpian arna sartzeko. Eta gustura dago. Oso gustura. Arrainak ez du egan edo korrika egitean pentsatzen. Badaki beste animalia batzuek beste ezaugarri eta gaitasunak dituztela, eta beste modu batera bizi direla. Lehorrean edo zuhaitzetan. Eta dena dago bere lekuan. Arraina pozik bizi da, arrain izanik. Ibai atzean utzi, eta ibilian, zuhaitzez inguratutako baso batera iritsi zara. Zuhaitzen artean gora begira zindua zela, oinen artean zerbait sentitu duzu. Sugeak dira, eta narrasean doaz aurrera. Haietako bati begira gelditu zara. Sugeak seguru dirudi bere mugimendu hipnotizatzaile hortan.
Naturak, handitzen direnean, azalez aldatzeko gaitasuna, eta edozein ingurutara moldatzeko gorputz oso malgua eman dizkio. Sugeak ez du hankak izatean edo hegan egitean pentsatzen. Badaki, beste animalia batzuek beste ezaugarri edo gaitasunak dituztela, eta beste modu batera bizi direla. Uretan edo arkaitzetan. Eta dena dago ondo. Sugea, pozik bizi da, suge izanik. Basoa atzean utzi eta ibilian urmael batera iritsi zara. Bertan, hostoetan bizi diren igelei begira gelditu zara. Haietako batek, bere koloreagatik, atentzioa eman dizu. Eta harengan pausatu duzu begirada. Naturak, salto izugarriak eta igeri egiteko gaitasuna eman dizkio. Igelak ez du zuhaitzak igotzean edo korrika egitean pentsatzen. Badaki, beste animalia batzuek beste ezaugarri eta gaitasunak dituztela, eta beste modu batera bizi direla. Mendian edo zeruan. Eta dena dago ondo. Dena bere lekuan. Igela, pozik bizi da igel izanik. Urmaela atzean utzi, eta ibilian, zuhaitz bakan batera iritsi zara. Ari begira jarri zarenean, tontorrean ontza bat ikusi duzu. Naturak, ontzari, burua edozein angelutan mugitzeko gaitasuna eta izatzeko atzaparritzelak eman dizkio. Ontzak ez du igeri edo salto erraldoiak egitean pentsatzen. Badaki, beste animalia batzuek beste ezaugarri eta gaitasunak dituztela, eta beste modu batera bizi direla. Itsasoan edo lurrazpian. Eta dena dago ondo. Dena bere tokian. Ontza, pozik bizi da, ontza izanik. Ontza atzean utzi, eta belardian jaten dabilen behi taldeari begira jarri zara. Naturak, lau errap eman dizkio kumeak esnez elikatzeko, eta lau urdail handi janaria ongi liseritzeko. Behiak ez du hegan egitean pentsatzen. Badaki, beste animalia batzuek beste ezaugarri eta gaitasunak dituztela, eta beste modu batera bizi direla. Ibaietan, basoetan, basamortuetan, edo zuhaitzetan. Dena dago ondo. Dena bere horretan. Pertsona bakoitzak, animalien kasuan bezala, ezaugarri eta gaitasun ezberdinak ditugu. Hau argi izateak, alboko laguna ez epaitzera eramaten gaitu. Alderaketak positiboak izan daitezke, aurrera jarraitzeko erabiltzen baldin baditugu. Baina ezin gara besteekin alderatu, gu geu hobeak izateko esfortzurik egin ezean. Helburua, pausu bat aurrerago joatea baita. Indarra bildu eta ordura arte egindakoa gainditzea. Garrantzitsuena ez da tontorrera iristea.
bidaiaz gozatzea baizik. Albokoak lortu duenari begira gelditu beharrean, gelditu momentu bat, atzera begiratu eta ikusi zuk zeuk bidean lortu duzuna. Izan ere, elefante bat zuhaitz batera igotzeko gaitasunagatik epaitzen baduzu, ezertarako gauza ez dela pentsatuko baitu beti. Eta hala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zure herriko plazan. Naomi Mendizabal naiz eta urratsa izan da. Pausoz pauso, zure osotasuna berreskuratzeko bidea egiten lagunduko dizun saioa. Dagoeneko, 12. saioa duzu hau. Eta orain ezagutu bagaituzu, gogoratu gainerako ataldenak EITB podcasten eta audio plataformetan dituzula eskuragarri. Oraindik ez baldin baduzu egin, arpidetu eta zabaldu lagun artean. Besarkada estua eta hurrengo urratsera arte. Ei, entzun hori. Ulu Media.